Kaixo, Mona. Ez moduz, aurpegitzatarekin ikusten zaitu. Bai, ezke gaur lagun batzuk niretaz barrezasi dira. Eta hori, zergaitik maitia. Ezke eskolarekin ibialde bat egin dugu ondartzara eta... Eta zer? Eta ez naiz uretan sartu, beldurra ematen didalako. Eta beldurtia deitu didate. Eta belduta izatea txarra dala? Jo, ba, inork ez du beldurtia izan nahi. Eta ni gainera, ja handia naiz. Tira, ez da esan astakeriari. Begira, behin. Ardi bat, 2 ardi... 3 ardi... 4 ardi!
Rin, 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 rin. Bai? Goizeko turna dauket, bai. Bai, ez bat atxaldeko da ezin naiz pasa. Kontratuan jartzen du 8 ordu direla eta ezinezkoa da. Ezin ditut 12 ordu egin kontratuan 8 jartzen duenean. Ja, baina nola ez bueltatzeko? Begira, nik dirua behar dute. Dirua behar dut. Janaria, seguroa, fakturak dena ordaindu behar dut. Begira, nire gazik baritz jungo nintzateke, baina ezin dut gauzak dekutiteko. Alaba jaso, ama zaindu, txakuta atera. Begira, ez dikatzen! Ela interesten! Ela interesten! Ela interesten!
normala dela? Bai, amona, orain ulertu dut guztiak beldurra dugula. Eta bizitzaren parte dela. Hori da, Maitia. Beldurra beste sentimendu guztiak bezalakoa da. Eta badakizu zer? Zer? Beldurra dugunean, ausartak izan daitezke. Bai, zu bizitza honetan oso ausarta izan zara. Noski. Eta nizu bezalakoa izango naiz. Bai, venga, segi bizitzela. Agur. Ai, itxaron. Begira. Pultzera hau oparituko dizut. Bai. Gaur hitz egin dugunaz gogora zaitezen. Beldurra duzunean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, amona. Eta ez. Agur. Talde argazkia igual hemen? Ondo gera daiteke. Claro, bai, argi.